Bueno, kaixo, egunon, gure eta zaila da, orain hemen ordu erdi batean azaltzea, ba, hiru urteetan egin dugun lana. Baina, bueno, ba, zaituko gara ongi komunikatzen eta aberrea ideia bintzate arte dituzuen. Gure proiektuaren jatorria azaltzeko, ba, komentatu behar da, lehen motiken egin genuela lehen hezkuntzako programazio eredua. Eta programazio eredu horretan, ba, kontatu ginen, oraindik indarrean dagoen kurrikulumean, ba, bazaudela hor, bai, ebaluazio irizpideekin, ba, genituen zailtasuna, eta gero hain behar termino eta ideia, ba, kontrastanak zaudela, eta horrek zailtasunak ematez dizkigu. Eta ebaluazio irizpide horietan, ba, ekin duen zailtasunak, ba, gehien bat, gure unidade didaktikoako, helburu didaktikoiekin erlazionatzeko, eta zentatu genuen, programazioa bukatu ondoren, ondorestatu genuen, ba, benetan programazio horre behar zuela, berarekin bat zetorren kurrikulum proposamen bat, indarrean zegoenetik aparte. Eta ba, pixka bat hasi ginen lanean, ba, bueno, ba, matematikako kurrikulumak izan dezakeen ba, egitura batekin. Ba, matematikako kurrikulumak adibidez urteetan ez dira gehiegi aldatzen, ezurdura iraniko finkoa daukate, ba, zenbakikuntza, geometria, problemen ebazpena, eta antzeko zerbait egiten nahi genuen eziketa fizikoan. Ba, nahi genuen ezurdura bat mantendu eziketa fizikoan, ba, pixka bat zazpi urtero lege aldaketa joien gainetik, edo moden gainetik egon goden proiektu kurrikular bat. Bai, azken batean, piztik esan du bezala, programazioa bukatzean konturatu ginen eziketa fizikoa eta heziketa fiziko kurrikuluma antolatzeko ikuspuntu edo oinarri koherente eta zientifiko bat behar genuela. Hezkuntza legeak aldatu arren, ba, moda eta interes berrien gainetik mantenduko zen heziketa fizikoaren berezko ezurdura bat. Eta hasiera-hasieratik argi eduki genuen oinarri hori edo ikuspuntu hori axiomotorren dominioek emango zigutela eta maila sakonago batean taxiologia motora, axiomotorraren zientzia. Gainera, legealdia amaitzear zehola ikusita, ba, pentsatu genuen momentu ezin hobea zala proiektuarekin hasteko eta hezkuntza lege berria egiten hasten zirenerako, ba, guia proposamen hori helaraztuko. Orduan, ba, bi aldiz pentsatu gabe, lanean hasi ginen. Eta gauzak horrela, ba, proiektu daia martxan zala, etorri zen Joseban gonbidapena, ba, kurrikulum ofiziala idaztera bateko, ez da? Eta Bilbon ospatu zen bilerara joan ginen eta han bertan ba ikusi genuen ba leno beraiek komentatu dituzten gauzetatik, ez, ba gure kompetentzia motorak kendu egin zutela eta baita ere Madridetik etortzen zen planteamendu horrek hau da ezurdura hori ezin genuela aldatu, ez? Osea, gauzak gehitu bai, baina ez planteamendu aldatu. Eta horregatik erabaki genuen ez jarraitza bide ofizialetik eta guk gure kurrikulum propio bat egitea, ez? Helburu batekin. Azkenean da ikasleen kompetentzia motorra modu koherente batean garatzeko esku horri bat garatzea irakasleentzat eta ikasgaiaren ezurdura koherente zientifiko eta egonkor bat sortzea, bai? Momentuko legian baino sakontasun gehiago edukiko duna eta momentuan dauden modan gainetik egongo dena. Ba, lehen esan bezala, proiektua hasi zuten Itxaso Jaio, Mikel Mujikak eta Piztik. Ezta? 2019ko udazkenean hasi zian. Eta pixka forma eman zilotenean, Añorrako elkartean, Soaten bilerak egiten ditugun elkartean, orkestu zuten, ea beste ekideren bat animatzen zen ikusteko, baina ez da nola gertatu, ez? Eta hirurak hasi zian lanean. Ikusita lan karga zuten oso handia zela, handikan pixkatea ni gehitu nintzen, eta bueno, ba, hiru urte tardatu dugu egiten bukatzen lana, ez? Bukatuta genuenean, bildu ginen hor arrazkian, atzean duzen arrazkian Martinean bildu ginen, eta talde txikitan, ba, Soateko kide lagundu ziguten, idatzi genuen ari errepaso bat ematen, eta ba, ikuste zituzten akatzak, ba, zuzentzeko, ez? Eta horrex izan zen pixka prozesu. Bai, argi dago, prozesua, ba, guk liberazio hori gabe, gure denbora librean egin behar izan dugula. Eta bueno, ba, hasi ginenean, hasi ginen biltzen altzasun. Altzasun baino joten ginen, ba, bilera presentziala ziren. Eta lan nekeza, baina agia da, hor emandako, profesor hortan emandako eztabaidak eta hausnarketa, jo, ni uste dut irakasle bezala
izugarri lagundu ziguna ba, gure formazio horretan eta aurrera egiten. Gero, ba, zoritxarrez etorri zen pandemia, eta bueno, ba, hor egon ginen murgilduta, ba, bueno, pixkate famiten bidez biltzen, eta azkenean prozesu aukatu izan dugu, pixkate eredu misto batekin lan egiten. Bai, eta bide honetan zorionez, ba, argazkian ikusten dezuen bezala, irakasle, lankide eta lagun asko, lagundu dute, proiektu aurrera namaten eta hobetzen. Haien artean, ba, hor dauden soateko hainbat kide, berrik asko laguntzatik. Gero, Alfredo Larraz, Lander gaipatu bezala, hasio motoren dominioa Aragoiko kurrikulumean txertatu zituen aintzindaria. Raul Martínez de Santos, EHUko irakaslea, Jesús Vicente Luizomeñak, kooperazioan aditua, Eimako Isabel Arrigainek ere asko lagundu digu, eta azkenik portada, gure kurrikulumeko portada zora garria indun aitu edazpidatik. Eta, eskerrik asko dira. Bai, eta bueno, azaltzeko azio motoren dominioa zergatik da, pixkat lehen esan dudan bezala, ba, programazioa diseinatzen hasi ginenean lehen hezkuntza, ba, konturatu ginen kurrikulun horretan zetozen ebalazio irizpide horiek, ba, guretzat oso orokorra ziren. Eta programazioa diseinatzeko orduan, benetan zaitasuna izaten genituen helburuekin beratatzeko. Eta helburu oroker horietan, lantzen duzuna, lantzen duzularik, dena sartzen da. Edo zer gauza sartu dezakezu. Orduan, gure ustez, orokortasun horrek, arloari ez dio inongo mesederik egiten. Ikusiko du badibidea. Badibidez, orain ere pixka Madridi zetorrenen norabide hortan, ba, jarrera aktiboak izatea, jokabide aktiboak izatea, interesa izatea, jorrezetan parte hartzea, gozatzea. Eta hauek teorian ba, ez da daizki, baina hauek posible ditugu jarri, ba, matematikan edo euskeran edo ingurunen, ba, parte hartzea eta gozatzea eta ondo gotea. Pues. Benetan, egon daiteken tolarazio irizpide batzu izan daitezke. Baina, fijatu zen kurioso, juten baldin bagara, ba, beste maila baten konsideratzen diren arloietan, ebalazio irizpideen relazioa oso oso zehatza da. Hemen ikusten duzuena, matematikan adibidez. Eragiketak eta kalkulu zehatzak egitea, zenbaki arruntekin eta martxarekin. Batuketak, enketa, bilerketa eta zatiketaren algoritmak erabiliz. Orduan, gure ustez, zenek ematen dio arloari garrantzi gehiago? Imaginatzen duzue matematikan, euskeran, oingurunen, olako ebalazio irizpideak? Ba, matematiko jarduretan jarrera aktiboak izatea, matematiko jarduretan parte hartzea, gozatzea edo alegintzea, ikasle bate posible dizu izan, ni alegintu naiz. Baina gero, ba, zatiketa, gero, biderketa espagitu benditzen, ba, igual, horrek ikasle horrek gutxi bat eraman dugu, ezta. Ba, ematen du, eziketa fizikoan, ba, kaso hauetan, iaia patioaren jarraitena izango aliz bezala, funtzionatzeko joera ba, usten digutela. Eta guk uste dugu hori gure kalterako dela, bai? Gure ustez azkenean, bai matematikan eta bai heziketa fizikoan ere, ikaslea prestatu behar ditugu, beraien etortizunean, beraien bizitzan izango dituzten, arazo eta goeren aurrean, ba, arrakastaz jarduteko, bez? Ikasle kompetentea sortu behar ditugu. Baina, berdinaldia ikasle batek bere bizitzan zehar izango dituen egoera eta arazo guztia. Heziketa fizikoan adibidez, berdina eskatu behar diogu edo berdina egin behar du ikasle batek eskaladan, edo baloi eserian kompetentea izateko? Ez, ez da. Orduan, zer baldintzatzen du ikasle horri eskatu behar dieguna, edo kompetente izateko arrakastarako bako horiek? Ba, lehen aipatu duten, egoera. Egoeraren ezaugarriek, gure kasuan, egoera motorren barne logika, baldintzatzen ditu ikaslearen jarduteko modua, bere jokabidea. Eta heziketa fizikoaren kasuan, bere jokabide motorra. Baina gogoratu, jokabide motorrek ez dietela soilik erreferentzia egiten edo ez dira mugatzen dimentsio fisikora. Ikaslearen dimentsio guztiak barne hartzen dituzte. Fisikoa, kognitiboa, afektiboa, erabakien dimentsioa, bai. Eta hau da hain zuzen ere akziomotor dominioen gakoa. Izan ere, irudian ikusten duzuen bezala, arkatzak berezko duten kolore tonalidadearen arabera multzokatuta dauden bezala, aksiomotorren dominioek erreferentzia egiten diote barne logika ezaugarri komuna dituzten jarduera multzoei. Bai, orduan guk, irakasle bezala, barne logika hori aztertzen badugu, aurrez ikusi dezakegu,
zen nolako eragina izango du edo ze efektu sortuko ditun egoera horrek ikasleengan, zer ikasi behar duen ikasleak egoera horretan kompetente izateko, edo irakasle bezala zer eskatu behar duen ikaslei, ze egoeretara transferitu daiteke hor landu degunak edo ikasi dutena, lehen aduena gaipatu du, dominio artean, dominio barruko jardueretan, dominioen artean ere transferentziak eman daitezke, eta eguneroko bizitzara begira ere transferitu daiteke ikasten dutena. Bai, eta gure ustez oso garrantzitsua, irakasle bezala zehaztu ditugun edo lortu nahi ditugun helburuen arabera jarduera edo egoera egokienak zeintzuk diren ezagutzeko aukera ematen digute. Hori da, ba, Mikelek oso ongi azaldu duen bezala, azkenean ikuspuntua edukitzeak gure lanean asko lagunduko digu ez. Azkenean prozeologia ulertzeak, ba, ikasleengan lortu nahi ditugun edo landu nahi ditugun eta lortu nahi ditugun ondori horiek provokatzea ahalbidetuko digulako, ez? Hala, ikasleen lortu nahi diren efektuak lortzeko aukerak asko nabarmen ugarituko zaizkigu, ez? Eta hau da ikuspuntu honen indargunea. Hala, dominio ezberdinetako era motorrak ikasleari bere kompetentzia ezberdinetan eman aldiotena horren kontzientzi bat ematen digula. Gero guk horrekin jokatzeko. Hala, ni badakit, hau lantzen detenean, behai relazionalki, afetiboki, implikazio batzuk sortuko zaizkiola, erabili alde, beste gauza batzuk lantzeko. Edo kursua ziren egiteko hau. Edo, horren kontzentzia padima daukagu horrekin jolastu dezakegu, azkenean gure herramienta da. Bai? Hala, beste leheno komentatu dugu, ez? Beste ikasgaitan nola dabiltza ikasegoerak sortzerako orduan, zoratuta. Ikasegoera erreal batzuk izateko. Eta baita ere, izateko egokiak diana pizkapea egin ez, guk, joku, jolas, kirol, danak, eta sortuta daude jolasak bai. Hala, hori dira gure ikasegoerak. Gaina zailkatu lidazkagu dominioetan. Badakigu, bakoitza zer ematen digun ez. Hala, dominio bakoitzak ze eragin ditu, relaz, egiten duen pertsona horrenga. Hala, baina inberdeguna da, horiek erabili, irakasle bezala. Jakin bakoitza zer ematen digun eta guk ikusi zer komeni zaien ikasle horiei edo gela horri momentu horretan. Azkenean dana hau bilduta eta ez pentsatu gizto totxoa, nikoitu hoxe da, bale? Hemen dago dana idatzi eta zei dominio, bai? Aztertuta. Azkenean guretzako hau irakasle bezala atxorroa da. Eta oso horrez irakurtzen da. Egun horri da. Bueno, orain, biztazo bat emango diogu, bale, gainetik kurrikulumari, bueno, ilusi aurretik dokumentua egongo da eskuragarri, Josebari eskatuko diogu jartzeko berritzegunek. Entzuten zen? Bai? Josebari eskatuko diogu berritzeguneko gogorian jartzeko, eta bero, soat.eu zen ere, ja eskerita dago. Beraz, ja, sartxeatu desatezu ere, deskargatu, vale, eta orain pixkat, bai, zuke dinko, ikusiko dugu. Bueno, gainetik gola, gainberatu bat emango jo, zuek ikusteko dokumentua zintan. Hau xe da, egiteguna zintan da sarrera bat, eta azaldu, ba, orain izgutxikan azaldu deguna, bai, paradigma aldaketa bat nola egon da, nola. Gure ikuspuntua mugimenduan jartzetik, mugitzen ari da pertsona horta begiratzea, ez? Horrek paradigma aldaketa bat suposatu du guretzako. Gero, egin deguna da, lehen Hollanderrek azaldu du. Hau da, adostasun konzeptual batera iritsi gara, bai beraiek, gu, bai, UEMA, unibertsitatea, bai, gauza berdinei era berdinera deitzeko. Ba, arrazoiak badaki zeinen. Gero, heziketa fisikoaren ekarpenak zein dian ikasleen garapen integralean. Hau sakon idatzi garatuta dago, noiz zantza, udazkenean firmatu zen duten irakasle mordo batek, 400 eta piko irakasleek idatzi bat ordu gehiago eskatzeko gogoratzen zaude, ba, hemendik aterata dago horri. Eta gero, ba, hemen heziketa fisiko irakasleak gaur egun nolako izan behar duen gure ustez, irakasle batek, aztertzen da lehendabizi, irakasle batek bere aldaketa, oda, bere hausnazketa hori egiterako orduan pasatzen duen maila ezberdinak, eta gero, gorputz ezkuntza, hor barkatu, heziketa fisikoa. Heziketa fisikoa, latzerako orduan, dauden, bi
jokabide nagusi jenak, ez? Osea, irakasle izateko, osea, gaztatzen dira. Gure ustez, eta esaten dugu, gure ustez nolakoak izan beharko luke gure da. Bai, bueno, kontratuko zarete, dokumenta ikusten duzuenean, ba, gure kurrikulumea ez da ofiziala, ez da preskriptiboa, ez da inormatiboa. Kun gara gehiago helburu pedagogiko edo didaktiko bat egitera. Hau da, fiskal bat, praseologiaren munduan, igual, jende espada oso jantzita, bintzat, zaiatu gara hizkuntza oso simple batean, dominio bakoitzean, zer eskatzen den eta zer izan beharko lukeen azaltzen. Dokumento bat oso hurbila eta benetan gure lanean eguneroko tresna izateko pentsatuta dago, bai? Hori zen baita gure helburua. Ez dakit lortuko dugun, ala ez. Eta orduan, hor egiten duguna da, lehenengotik azaltzen dugu egoera motorraren funtza, dominio bakoitzean azaltzen dugu eta hor azaltzen diogu ikasle bakoitza bat pixkat zer ikasi beharko duen hor, zer egin beharko duen dominio horretan. Jarraian jardueren adibide pila bat idazten ditugu, ba, irakasleak ere hor aukera bat izan dezan aukeratzeko. Ondoren orientabide didaktikoak eskaintzen dizkigu irakasleei, eta orientabide didaktiko horiek hiru azpitaldetan banatuta ditugu, bai. Alde batetik jokabide motorrak, hor ba, egoera motorrek dominio horretan ikasleei zer eskatuko dieten, saiatu gara hori idazten. Ondoren ikaskuntza prozesuan, ba, ikasleak nola ikasiko duen dominio horretan, eta gero ba, arrakasta lortzeko ba, zer pausu eman beharko dugun. Eta gero, azkeni, ba, irakaslearen lana edo rola izaten dugu, eta dominio bakoitzean, nola irakasleak jarduera egokia nola aukera ba, ikasleen implikazioa eta motivazioa bultzatzeko. Bestetik, praktika denbora eta hausnarketa, ez da bakarrik jolastu ekin, baizik gero gelditu, hausnartu, eta hor etortzen da, ba, pixkate, akzio prinsipioak, akzio arau horiek bilatzea, eta berriro jolasen garapen horretan berriro murgiltzea. Eta gero azkenik, ba, jarduenen zailtasun maila progresibo hori txertatzea. Hori, dominio bakoitzean zartzen dugu abia puntu bezala, eta gero idazten ditugu ebaluazio irizpideak, eta ebaluazio adierazle posiblea. Ebaluazio adierazle posiblea jartzen ditugu, zer pila bat idatzi ditugu, eta hor pixkatutzi dugu irakasle bakoitzak ba, joateko aukeratzen berari ondo datozkiuna. Bai? Ebaluazio irizpideak idatzi ditugu dominio bakoitzean, ebaluazio irizpide bat idatzi dugu, eta gu pixka bat antolatu ditugu zikloak, lehen hezkuntzan ez hiru ziklo, bai zik, ez hiru esan bezala, bat bi hiru, eta lehor da bosei, eta DBH-en bi ziklo. Orduan, ebaluazio irizpide bakoitza, dominio bakoitzak badago, eta gero, ebaluazio adierazle posible horietan, saiatu gara ba, pertsonaren dimentsio guzti horiek azaltzen, bai, ez bakarrik alderdi motorra, baizik pertsonaren osotasun oso hori islatzen saiatu gara, eta hori ikusiko ditugu ba, ikasleak espazioarekin, denborarekin duen harremana, kidekin duen harremana, jokabide motorrak, azio printzipioak, erongo dira emozioen kudeaketa, erongo dira proiektuak, orduan, ebaluazio adierazle horiek ez da kasualidadez horiek atzita. Dominio guztietan ebaluazio adierazle horiek ezurdura berdina daukate. Bai? Eta horrek ematen dio koherentzia. Eta gero azkenik, edukiak edo oinarrizko ezagutzak zerrendatzen ditugu, baita ere zikloka, etapaka, eta hor ere izugarrizko jarduera pila bat jartzen ditugu, ba, irakasle bakoitzak aukeratzeko izan ditugu. Ba, eta gero, dokumentuaren amaiera dago landeran duena eta horreko taldeak aipatu duen Iñaki aipatu duen glosario. A ber, listen izan. Bale, dauzkazue, ba, aurkezpena horretan zehar eta gure lanean zehar aipatzen diren kontzeptu bari euskaraz nola esaten da, erderaz eta gero definizio eta aklarazio dago. Bale, espero dugu erabilgarri izatea. Eta gero bukaeran, dauzkazue, proiektuan zehar erabili ditugun erreferentzia bibliografiko guztiak. No.
Eta ja bukatzeko, esan eta kurrikulumta zaratago bai, nahi genuen esan, azkenian ikasle guztiek bere arrakasta egitzeko eta bizipena positiboa izateko gure lana ezinbestekoa dela, ez? Hala, kurrikuluma importantea da, baina kurrikulumarekin ite deuna, kurrikuluma bezain importantea da. Azkenian, guk ez bari madu esku hartze egokiak egiten, hala, praktikatzeatik praktikatuta, behaiek ez dituelako ikasiko guri interesatzen daizkigun gauzak, gizarte bezala, eta baita pertsona bezala ere. Hau da, hausnarketa gabeko praktika batek emango gaitxulako kulturan dominatu dian balore hori transmititzea. Ezken nire dira, bai, balore lehiakorrak, diskriminatzaileak, matxistak, arrazistak, bai? Eta ezken nire gure ikasleen artean hautapen natural bat sortzen dala. Bai? Elite motrizeko gutxi batzuk sortuz, eta gero objektoriak, hau da, jarruera fizikoariekiko eta ezigeta fizikoariekiko objektoren mordoa. Horregatik, garbi egin behar dugu, programatzen dugu momentu hauetan, ba, zergaitik jartzen ditugu, gauza jartzen ditugun bezala gure programazioa, eta sentido bat eman. Guk hemen aukera laga ditugu, aztertuta daude, baina gure artea, hau da, gure irakasle bezala gure lana hortan datza. Ikusi ze goera dauzkagun, ikusi ze pertsona dauzkagun, eta gure dauzkagun erramenta horiekin zer egin. Bai? Azkenean, da gure praktikak zalantzan jartzen ausartu egin behar dugu, ez? Konpartitu beste jendearekin, eta gure hausnarketatik eta esperientziatik abiatuz, ba, pixkanaka gure lana hobetzea joan. Bai, azken batean, kurrikulum dokumentu bezala, zehazten du zer irakatsi behar dugun, eta gutxi gora berako, printzipio metodologiko oso orokorrak zehazten dituzte. Baina gero, komenek esan duen bezala, irakasle bakoitzaren ardura eta lana da paperean dagoen dokumentu hori ikasgelara egokitzea eta ikastarle bakoitzera egokitzea eta hor dago irakaslearen artea, Rubenek aipatzen duena. Aurrera jarraituz, ba, taxilogia motorra askorentzat, bueno, hemen ematen duen ez, eskerrak, arrotza da zientzia bada, eta orduan ba, batzuk unibertsitatean praxeologia motorraren oinarriak ikasteko edo ezagutzeko aukera izan dugu, baina beste askok ez. Orduan ba, hemendik aurrera daukagun erronketako bat da pixkanaka praxeologia motorraren dominioak eta praxeologia motorrarekin lotutako formakuntza jabian jartzea. Eta horrez gain, ba, beraik egin duten bezala, guk ere gomendia dut eskago. Norbaitek hasi nahi badu ja udan etxeko lanak egiten, ba, gure gomendiak dira, lehenengo bia liburua dira, eta hirugarrena da hiztegi edo, bai, ez da liburu bat. Orduan, liburu bat irakurri nahi badezue, hasteko, gure gomendia da euskarazko heziketa fisiko moderno baterako ikuspuntuak irakurtzea, lebasena. Eta ia irakurri badezue, edo ausartzen bazarete, gura mundan sartzera, ba, liburu beltza, deitzen digun hau, nabentzera praxeologika, irakurtzea gondatzen ditu. Vale. Bai, bueno, bukatze joteko, ba, justu 15 urte dira, ba, gu zoan taldea sortu genula. Kuriosoa da, justu garai hortan hasi ziren kurrikuluma kompetentzietan oinarritzen. 15 urte tardatu dituzte bideo ofizialetik deskriptorea jartzen kompetentzi, zorionak, azken aritzi direlako. Baina, bueno, kontuatzen gara gu garai hortan hasi ginenean ikusi genuen heziketa fisikoaren kontra ba, zer nolako neurriak eta murrizketak ezarri ziren. Eta, bueno, ba, hor taldea sortu genuen, ba, gehien bat baloratzen genuelako heziketa fisikoa behar zuela, duintasun bat eta ospe bat mantentzea hezkuntza komunitatearen barruan. Bai? Eta hor, ba, bueno, bakizu, murgildu ginen kanpora begira gizartearen atxikimendua bilatzen, ba, bai mobilizazioekin eta bai sinadura elkaitekin eta horrela. Eta pixkat, bide hori jorratu genuenean, ba, murgildu ginen barura begira lanean, bai? Eta hor, barura begira hasi ginenean, ba, lehenengo egitasmoa izan zen programazio bateratu hori. Eta programazio eredu hori diseinatu ondoren, ba, esan dugun bezala kontatu ginen kurrikulun bat koherentea eta berarekin bat datorrena idaztearen beharra, eta horretan egon gara. Eta komentatu behar da, izugarri baloratzen dugula, ba,
zoatek eskaintzen digun lan esparrua. Adibidez, gu ez dugu izan bai Almudena Iñaki eta Landere duten adorea, gu Bilbora iritsi ginena bilera hartara Josebakin hitzan genuen, gu ez gaude autragatzeko prest, zei irutzen zitzaigun paripe bat egiteko asmoa zegoelatzetik, eta esan genuen, basoatek ematen digu kriston askatasuna, kriston autonomia, nahi dugun lan egiteko, ez dako weperik, gure motivazioen arabera egiten dugu lan, eta ikusten dugu pixkat hor jendea animatu nahi dugu parte hartzera bai. Gero kontatzen garena da, mintegitan, ba, normalean plantatzen duzunean lan teoriko mardu leo sakon bat jendeak ies egiten dula. Normalean mintegitan gehiago gaude ba, kauza praktikoagoak edo bueno, pues, beste kauza batzuk lantzeko. Eta askotan mintegitan egiten duguna da, ba, arratsaldetako terapia. Bai? Eta bakoitzak publik espetxeak ikuten gara, eta hor elkartzen gara ba, gure asteko edo amaostatiko bizipenak kontatzera. Baina kontuatzen gara, lan teoriko hau edo teorizazio hau nunbaitien egin behar dago. Zer, lan hau ez badugu egiten, ba, pixka bat galduta daude. Imaginatu, ba, heziketa fisikoa, etxe imaginario bat izango balitz, ba, kurrikuluma idazteak, suposatzen du gure zimentuak izatea, etxe horren zimentuak. Zimentu horiek gabe, nekez ere egitu dugu etxea. Gero, ba, lehen eskuntzako programazioa izan daiteke, ba, lehen zorairua edo gela bat, dena txekoak azkenean animatzen badira, igual etorriko da bigarren solairua ere ikitzea. Eta gero noski, ba, Ruben esan duen bezala ere, ba, erabiltzen dugun metodologia, nola ebaluatzen dugun, ba, horre guztiak, heziketa fisikoaren etxe hori, hobetuko du, bai kalitatean eta bai koherentzean. Eta horrela, egiko dugu, ba, benetan, arlo duin bat, eta nik uste dut, balorazio positibo bat izango duena. Amabost urte hauetan, ba, zoatek egin duen lana, ba, neurri batean behintzat, balorazio ofiziala jasotzen dugu. Eta hor komentatu behar duguna da, ba, bueno, ba, eskuntzako agintariekin, ba, zehatzen gara urtero harremana mantentzen, eta bueno, ba, neurri batean ba, gure eskakizunak, eta bizketa arloan jasotzen dugun keskak eta gomendioak zehatzen gara luzatzen. Eta hor, zoritxarrez da baita ere, nahiko egituzken lorpena ba, ez dira nahiko dituzten hainakoak bai. Hor, askotan, ba, administrazioak begirada beste nomainak kokatzen du. Hor, badakizue, ba, gure ustez zoritxarrez, administrazioak, eskontra administrazioak, begira askoz gehiago hartzen du, ba, hizkuntzen garapenean, matematikan garapenean, edo zientzia arloetan. Eta, mezu honekin, ba, pixka bat egiten dutena da, kurrikulum izkutu bat, edo mezu izkutu bat, bidali bai ikaslei, bai familiei, eta bai hezkuntzako komunitate osoari, ba, bi mailatako arloa daudela. Batzu benetan garrantzitsua dira, eta beste batzu ba, bigarren mailako gehatzen dira. Adibide bat, ba, ebaluazio diagnostikoan, eta honekin ez dut esan nahi, ezik eta fiziko ebaluazio diagnostikoan ebalatzen nahiko dukenik, zer ikusita nola ebalatzen induzten beste gauzak, igual ez dut, baina egia da, ebaluazio diagnostikotik kanpo geratzea, bai eziketa fisikoa eta bai konferentzia motorra, hor ikastetxeko hobekuntza planetatik kanpo geratzen garela. Eta horren egatzen dugu beste espazio bat. Bai? Orduan, honekin lotuta, konferentzia motorra, kurrikulum berrian, nonloeko proposamen honetan, konferentzia motorra, desagertu egingo dela, ikusita, ba, ikusten dugu, padreiro, arloarentzat garai eskorra ba, etorreko direla. Eta horret patu behar dut, ba, bueno, ba, badakizue, batzu jakingo zu behintzat, eta beretzegun nagusiean, ba, pixkat eta beste beretzegoetan ere, aldaketa datoz, eta heziketa fisikoko aholkulariaren figura ezagertu ingo da, ez da izango heziketa fisikoko aholkularia, baiz egitako da aholkulari generalista bat, eta horrekin, ba, guri berriro kezka sortzaigu. Zer, orain arte, ba, Josebak egin duen, guri ustez oso lan positiboa, ba, nork antolatuko ditu prestakuntza zaio kalitatezkoak, nork koordinatuko ditu heziketa fisikoko mintegi guztiak Euskal Herrian daudenak, nork antolatuko du urrengo urtean topaketa hau. Orduan, galdera gudan, akorra idan daude, eta segurazki goitikan, agintaritza goitatikan, segurazki ez digute erantzunik emango. Ba, beraie beste norabidea markatu dutelako kurrikulumaren garapen honetan.
Eta bueno, gure ustez, hemendik aurrera zer? Ta guk, lehen zuek esan duzuen bezala, guk ere amesten jarretu nahi dugu. Benetan nahi dugu heziketa fizikoari ospea eta bintasun hori eskaini, lanean jarraitzeko prezio daude. Eta bueno, ba, animatzen dugu edozein pertsona ba, gurekin harrapatan jartzeko, ze segure aski hemendik aurrera jarretuko duen diken beste egitasmo batzuk sortzen, eta aurrera eramaten. Eta hor, ba, irten zaite norbera pentsatu behar duela, ba, heziketa fizikoaren hobekuntza horretarako zer emateko prest dagoen, eta zer ez emateko prest dagoen. Azken finean, guk uste dut, azkeneko urte hauetan oso ongi dakigu, ba, eguneroko lana, eguneroko bizimodua, seme alaben kudeaketa, gure aisialdia kudeatzeko orduan, ba, askotan eramaten gaitula, ba, bueno, ba, pixka bat bizitza lasaiago baten aldeko autua egitera ez. Baina animatu nahi zaituztegu, ba, elkarrekin bide bat jorratu ezagun, eta, ba, bueno, espero ezagun bidean elkar ikusiko dugula, eta hor, ba, gure motivazioarekin, gure sormenarekin, eta gure originaltasun hori ba, dokumentuetan eta proposamenetan islatzeko gaitasuna izatea, eta besterik ez, gure atletik, ba, animo guztiok. Luis Larrañaga Pisti, Mikel Mujika eta Ruben Larrañaga. Beste txalo.